Oain, biro bakarrik gatu gala, fuola zitzen. Ba, hobena hoxe. Datorrela, Jagoba Arrasate! Iepa! Gabon, Jagoba. Hola. Zer? Ondo. Ondo laiz. Xe, lasai. Oinarte bai. A ver, gaurra ikusiko dira. Nervioso ala, Tranquil. Tranquil, lasai. Zeltxo, ja, bizkat. Bai, horretik. Normalen gaina ikuste, gure saioa ikuste. Normalen bai, aldotenin bai. Bai, behin entrenamentua ikustea junta, hola, hasi guan tipua, Hain beste personaje txezuz, bai. Bai, ya lo creo. Honenare jaso, gruaz jaso nahi guzi aldeek. Earra, blokez. Hori ikustot TV bimbe bai, hasi gau edan. Bueno, hau denia. Tienda kampainador kanpo, txekan. Bai. Bueno, aurten Realak Europa jogatu du. Championsen, guatzea iz, ezta? Bai. Guatzea laiz, bai. Akorretako mogude. Championsen, eta... Datorren urteako, eta hortxe burrukan sartzeko de hortzeate aurten bai. Momentuz bai. Bai, eta ze emate jozu jugadero jo, zeatik, goze? Bonize bez, eure dionak eta... Taktika bere? Taktik ez, eure dionak eta guk eitxe hone, aldan gitxien molestau. Hoi importantea ez da? Ni guztu bai. Aldan gutxien molestau. Askotan bai. Hau niztu eke. Bai. Hau azkarrek. Zer haiz, jugadorian launa eta zer, o txerif, serio haiz. Bako txin toketan dana. Zuen modu, zeu personaje diferentik itxo zuez, da nori batzuan toketate lagun izeti, ez datuan gogorra hau izeti, eta bueno, momentuk eskatzen da bena. Europan puntu gatatzea zaila argi dago. Izen da, urte mintzat bai. Izan da, bueno. Zeratik ez dugu joku txikiat iten? Europako kontuekin. Europa gauza digona alkain. Realaz aparte. Zerbeza. Oire alaek, izerbeza zalia alaiz. Bai, guztate. Bai? Kontrako esterrean ikera harri zalia. Oso zalia gea. Bai, Bai. Guazen zukaldea. Torri, a ver. Joku txikia tingo deuta. Hola txiki bat. Bide batez geografian zemuz gabiltzan ikusiko dugu. Alkain, hau zer da? Zer da hau? Hau, hola jarrita Holanda eta hola jarrita Frantzia esan da. Frantzia utziko ja bordo. Oso ondo, hau txeuskau. Hau zer da? Gaur ezauna dugu, ezta? Hoi del bosque. A ver, hemen. Mexiko, Espainia, hau? Hau zer dek? Txekia. Txekia, hau? Irlanda, ez? Irlanda. Alemania. Alemani. Frantzi. Belgika. Hori ba, bueno. Eta guria. Bueno, ondo. Zerbeza asko daude, Europan. Estutxo ez danak aprobau, Ez? Ez. Baina batzu bai. Batzu bai. Bueno, bantxe ikusiko dugu, ia kontrolatze dituzuen. Konforme? Bai, datorrela gure kamarerua! Nunda! Nunda! Ke hai! Hemen, kamarerua. Aurra, pasa. Bai, Kajata guzti. lehen Aitziberrek esan dit. Apa, Jagoba! Apa. Gabon, Gabon. Ze moduz? Ondo. Bai. Aitziberrek esan dit, kamerun pinta neukala, alkandora honekin da, azkenen. Lehen mutilanek entrevistak eta itxe zitxun, baina... Oain hola bukatuik. Esan zein barra dago. Bueno, nik ametxe ekarri jut zerbeza batzuk. Greenbergen dala, Pilsen Urkel dala, Cruzcampo, bueno, zerbeza batzuk, eta beste dari batzuk bai, ikustean ez, Cruzcampo. Mort Subite, Paulaner, Guinness. Ja, aski ezaguna. Pagoa. Eta Pacífico Clara. Pacífico, Pista bat eman deu, Pacífico. Jarri hemen, erdizen. Jarri erdin. Ametxe ordun, zortzi zerbeza euskau. Bai. Jagoba, zu irakaslea, zea? Baina ez olako geixena. Geografian ez. Geografia bai, baina... Geografia naiz, irakaslia? Bueno, danetarik enbera. Denetik inberda. Bueno, oin ikusiko gordun geografian zemuz moldatzen zean, bale? Minutu bat izango ezu, zerbeza hauek bakoitza bere herrialdea eramateko. Gainin jarri, ala... Gainean jarrita, bale? Hauek posabasosak ditugu hemen, ordun zerbeza posabasosan gainen. Posabasosa, a ber, zantzak euskaraz nola. Posabasosa. Edalontzi jartzailea, edo nola izango. Edontzi azpikoa. Edontzi azpikoa. Euskitxe, balekian hoi. Xaberekin gehiagin gotek zia, ezkeraldin. Bueno, ordun Jagoba, prest, bai? Ja, hola ikusita. Ulertu bai, pentsetan nahi. Dudan bat beukez eta. Bueno, hasi orduan segurutik. Seguru bakio zindan. Pagoa, bale? Bueno, ordun, pagoa hortxe jarrita, ja, hoxe bazaukanta. Minutu bat emango diogu, eta beste guztik jarri berko jizu, bale? 3, 2, 1, minutu bat! Cruzcampo. Zerbezi iztana. Hoi da, zerbezi iztana. Txekian egon dana. Bai. Eta nik uste dauzio ala. Txekian zerbeza jarra izaten da, Bai, fama. Eta merke gaina. Bai. Hau, tonu gaitxik, Mexiko izango da. Bai, karo, belakin da. Claro. Greenbergen. Hau, nik uste
Seguro, lau? Ez, ordu dauke. Bukaen emongo jo, Guinness bai, Irlanda. Irlandara, beltza, Paulaner bai. Paulaner nungu? Paulaner, Alemana. alemana, Munchen, hortxe hartze eta Morsubite. Morsubite. Hortxe dugu zalantza ma behan melakot. Bueno, oendik ane minutu bate bukatzeko badao denbora orduan, hortxe. Aldatuko Komodinik eta ez da hemen, Aldatuko altzenuke. Ebetzi, komodinik. Ez belan telefonoa genukan bazpe, baina Mexikoko Betuko jo belai. Ez, ondio dutxan nango datela. Bueno, listo. Hola, txe, hola ziutzeko dugu? Bai, seguro? Bai, Venga, ba. venga. Moztu. Vale, denbora orduan, denbora. Iago Barrabasaren arabera. Pagoa Euskal Herrikoa, Grimbergen belga, Morsubite frantziarra, Paulaner alemaniarra, Guinness irlandarra, Pilsner Urkel txekiarra, Cruzcampo espainiarra eta Pacífico berriz mexikarra. Dena ondo diote do? Pacífico. Bai, zerbeza janda ero ez, oso Pacífico dioten, baina, bueno. Haixe, ordun, dana ondo inaldu jagobak. Dudazun, eta efectivamente, Grimbergen, Grimbergen, frantziarra da, eta Morsubite berriz Belgiarra. Baina, nik Grimberger frantziarra nik ez sekula jarriko. Ez da nik ere. Zati, izena bati. Bai, ez da guxe zalantzik. Gogor atzera ez gaurko izene duda berdin euki. Bai. Muga neungoek. Hortxe, honga. Hor Estrasburgo aldeko neno. Teitzeu, Bastante. Beltza gustatzen altzaik. Pixkat, presko gongo balia. Beltza.